Txirrindula egokituak hartu eta bideari ekin diote. Garuneko kaltea dute guztiek. Iktus batek edo buruko traumatismo batek eragin dezake kaltea. Gehienen kasuan kotxe istripu baten ondorioa da. Horixe da Fernandoren kasua. Istripua neukan moto lagunetako moto batekin. Ez zeraman kaskoa jantzita eta horrek bizitza aldatu zion. Baina Fernandok ez zuen amore eman eta ingenieritza ikasketak bukatzea lortu zuen. Lanpostua lortu, baina leku guztietan ezetz esan zidaten. Bizitza zaila dute eta askotan gizarteak ez die errastasunik jartzen. Gaur gizarte horri euren tokia badutela erakutsi nahi izan diote. Portugaleteko Zui Eskegira igo dira. Euskal Autonomia Erkidegoan esaterako 20.000 lagunek dute garuneko kaltea. Ainhoak 24 urterekin kotxe istripua izan zuen. Baloratzen duzu bizize asko begeiza, gazta guztiak, adibidez, zurekin nagoen bezala orain hitz egiten esaten duzu. Hitz egitea da, baina zaudenean ezer egin ezinik, orduan kontrolatzen zara gauzetan. Halare, argi utzi dute gaur, irribarre egiteko arrazoi nahikoak dituztela.